hori dago jarrera guztiz personala, ez? Bakoitza zelan ulertzen duen prozesu politiko da, zelan ulertzen duen politika, eta neure burutik inundik inora ez da sartzen politika ulertzea, nolait jaten, politika egin behar da, politikatik bizi eginda. Kongresuak ulertzen du, hango diputatuak, 350 diputatuak, ba, esklusibitatez egon behar dira. Oso oso importantea dela kongresua, ez? Orduan, nik hori ez nuke ulertuko, ez da gure instituzioa balitz. Ni beti pentsatu dut, politika dela, nire ikuspegitik, politika dela, persona herritar batek, prozesu politiko batekin nolabaiteko atxikimendua erakusteko modu bat, orduan politikan sartzen zara, politika ez da bakarri instituzionala, politika nintzat ez da gauza bat egin behar dena edo instituziotan, edo alderdi politiko baten aparatuan izan da, bakoitza, ni unibertsitatetik politika egiten dut, eta nire apostua zela, eta hori Amaiurrek ere bazekien, ba, bateratzea. Eta referentzia zen, ba, Gasteizen, ni 12 urte egin dut, eta egia da, 11. Eta egia da, lehenengo 4-6 urte joaten ginen urtean bat. Eta gero azkeneko Euskal Herritorren garaia, ja eduki genuen pakto bat, zea itun bat Eusko Alderdi Jeltzalearekin, eta inba batzordetan, eta abar, eta ni atzibiltzen nintzen, joan eta etorri, ni inork ezian ez errezan. Gure referentia hoize zen. Baina, badio zut, kongresuak eta dino, esabe, kongresua, Espainiako kongresua oso gauza zeri bada, eta duen, ona, dedikatu behar da. Barik eta bizta, gero. Ez, orduan, niretzat importantea da, nire kompromisoa Amaiurrekin zen, ez kongresuarekin. Ni kongresuarekin sekulan ez nuke kompromiso hartuko zetu, bale, hemen egon bonaiz, ez patatormanen kontra jarri naute, orduan nik utzi egiten dut eskainua, ni mantenitu egiten dut, edo egingo dut, aurrerantzean ere talde parlamentarioekin lotura, ez, ba, inba gauzaetan laguntzeko, materialetan, eta ez da egitzen, ze hor, badira inba gauza politiko-teknikoak direnak, ez? Eta orduan alde horretatik, ba, ni horretan segituko dut, baina, bon, egin goz dudana da, ja, momentu batetik aurrera, ez da egitzen, bi aste, hiru aste, ez da egitzen, hori, zehaztu behar dut, edo behar didate, baina, ja, nire lana segituko da politikoa izaten, baina ez eskainutik.